lehenengo harria ere ez da izango lehenengo harria, bale? Prestatu dugu kutsatila bat, egin dugu hor zulotxo bat, eta hor bai sartuko ditugu guretzat simbologikoki oso importante diren 4-6 elemento. Nafarroako bandera, Nafarra garelako, ezta? Bai? Berdin da Nafarroa garaia, mendebaldeko Nafarroa. Orduan hau izango da lehenengo elemento bat, proiektu honen alde egin dugun guztiok batzen gaituena. Vale? Kolore anitzeko jendea, hemen ere garenok, bakoitzak uste dugu bide diferente bat hartu behar dugu, baina badakigu norekin, hau da guztiok batera, guztion artean, eta badakigu nora joan nahi dugu. Nafarroa bizirik horretara, bagoaz guztia. Gero hemen badaukagu hartzen poesia, olerkia. Arrano beltza oso ongi laburbiltzen du zer izan den Nafarroa, zenolako bilakera izan dugun, eta esaten digu erne egoteko hainbat konturekin. Irakurri eta jakingo zue zerekin egon behar dugu erne. Herri mugimendua gara. Uztartuko dugu enpresa proiektu bat eta herri mugimendua. Hori izango da miraria eta horri esker lortuko dugu eneka. Honeko realitate bat izan, eta orduan ikusteko poliki eta 10 euro eta pizkanaka lortuko dugula guztia realitatea eginez. Guk ere sortu gara Nafarroa bizirik herri ekimenetik, eta hori ez dugu hartuko inoiz. Nafarroa bizirik, kanta gaztea, hemen baditugu kanta pilo bat, eta nahiko genuke, gure horrengo belaunaldi horiek ez hastea, alaitasuna importantea dela. Peio Izarte izan da gurekin egon da hasieratik, beste historialari asko bezala, baina berak egin du, hori ere auzolana ikuspuntu batetik baloratu behar dugun kontu bat. Hau da, jabetza pribatuari muzin egin, eta jendearen herriaren esku gutxi bere ondare kasu honetan intelektuala, ez? Hau da ikuspuntu batetik serio, bizitza osoa eman zuen ikerketa hau egiten, Nafarroaren konkistan inguruan, eta hau da herri mugimendua. Bere ondare guztia utzizun gure eskutan, eta guk atera genuen, uste dut urte horretan Euskal Herri osoan, Nafarroan gehien saldu zen liburu bat. Etxe guztietan dagoen liburu bat, eta du uztarketa polita hau egingo dugu eneko. Izango da toki zientifiko batetik landuko diren gauza, baina beti ere helburua ez da izango jakite hutsa. Izango da buruak astindu, bihotza astindu. Hori ere izango da. Noski etzari dena. Garai hartan 2012an Josi Bakaikoa esan zigun bazegoela toki zoragarri bat eneko bezalako egitasmo bat egiteko. Garai horretako udaltaldea, gaurko udaltaldea izan dira aktibo handiena honetan, orain eneka maizekin eta ondoan izan dugu etengabe, eta haiei esker eneko realitate bat izango da. Orduan hemen badago haiek ere aktibo bat izan ziren herri dinamika hartan, 2012an, eta hemen daukagu bilduta Italiaren atzeko historia eta nondi datoz haiek, ez? Kutsatila egin mugimendukoa. Ez dugu topatu kristalezko poli bat, baina
proiektu arkitektoniko serio bat badago, negozio plana serio bat badago, demostratuta dago egingo dugula, horregatik gara gaur hemen. Baina ere egin dugu eta uztartu dugu hori guztia ikuspuntu eko-biologiko batetik. Badakizue, balore handiko kontua da gaur egun, energia kontuak eta hori guztia, eta gainera bi proiektu horiek egin dute bat. Proiektu tekniko horrek eta ekologiko-biologiko horrek egin dute bat eta izan dute non egon behar ziren gauza. Hori zoragarria izan da. Parkeko sarrera izango da, hor hango aldean ikusten den aritza handi hori, justo kurban dagoena. Aritz horren atzean egongo da ikusten den egurrezko horma bat, eta egurrezko horma horretatik aurrera jasiko da parkea dena. Egingo dugu harrera eraikin bat, non jende guztia hortik pasako den, eta harrera eraikinaren ondoren, hemen zuaizik dagoen esplana dago, aprobetxatuko dugu eraikin zentrala planteatzeko. Horrela ez dugu zuaitz bat, aritz handi horietako bat, bera ere moztu, eta behin eraikin zentraletik banatuko da bideska parke guztian zehar, pabelloi desberdin, tematika desberdina dauzkaten pabelloi desberdinetara, eta aparte aktibitate desberdinak ere izango ditugu. Gero Castro Baskoi bat ere egingo da. Azkenean eraikinez aparte parkeari bizia emango dioten aktibitate desberdinak. Orduan hau, jak sarreran gauden, harrerako eraikina izango da lehenik egingo den eraikina. Proiektu oso handia da, ezin da dena bapatean, ekonomiarengatik ezin da dena bapatean egin. Orduan planteatu duguna da harrera eraikina egin, parkearen itxitura moduan, eta momentuz harrera eraikin horretan bertan hartuko da gero eraikin zentralean jasoko den tematika kulturala, historiari buruzkoa, eta esplikatuko dugu harrera eraikin horretan bertan ze izango den parkea. Orduan, esan dudan bezala, alde batetik bestera joango da, aurrean daukan esplanadatxo hori izango da autobusak eta buelta hartzeko, aritza handi horrek egingo du rotonda legera, autobusak etorri, umeak utziko dituzte, eta alde egingo dute gero berriz beraien bila etorri arte. Orduan, eraikina bizatitan banatzen da, eraikin bera da, kubierta berarekin, baina tartean pasadizo bat izango du harresi batetik parke barrura sartuko balitz bezala. Orduan, sartu behar den pertsona guztiak harresiaren ate horretatik sartuko dira. Eta behin sarrerako eraikin hori pasata ikusiko duguna esplanada hontan da gero eraikin printzipala izango dena. Lehenengo pabelloia, historia aurreko urtei eskainia, ikusten dutzen bezala tamaino nahiko txikikoa dira, egurrezkoak izango dira, inguruarekin bat egiteko, eta ez da eskabaziorik egingo, ez da sustrai gizurratuko, tornillo handi batzu, tirafondo handi batzu bezalako zimentazioa dute, hori lurrean sartzen da, eta gero egurrezko etxola horren gainean jartzen da, ez da lurrik ikutuko. Eta etorkizun batean jendu nahi bada, desmontatu eta hau berriro berdin geratuko litzateke. Orduan hori, esan dudan bezala egurrezko etxola dira, guztiak oso antzekoak izango dira, aldik eta berdinenak, gero auzolanean errezekin alizateko, eta bizatitan banatuta egongo dira ere. Bideska pasatuko da etxolaren erditik, ziko bizati bat etxola bakoitzaren almazen bezala, mantenimendu lanak eta egiteko, eta gero bestaldean hartuko du etxola daukan tematika konkretua puntu bakoitzean. Orduan hemen gero ideia da ere pabelloi bakoitzak, aparte barruan daukanaz, gero kanpoan ere aktibitate batzu edukitzea. Hau historia aurreko urtei eskainia dagoenez, lurrean egingo litzateke halako aurkimendu toki bat bezala, estaliko lirateken piezak eta hola, umeak bilatzen egoteko, eta gero premio gisako batzuk emango lirateke. Goiko pabilloia, buelta hartzen du, eta hor gero parkearen beko aldean, hanberan errekabar dago, eta badago zonalde bat, 20 metro edo hau baino berago dagoena. Neguan eta euria egiten duenean eta lokatz asko sortzen denez, horrez dugu eraikiko, errekaren gertutasunagatik. Hor behan egongo da udarako eta merendero gune bat, eta egingo dira, lehen aipatu ditudan aktibidade horiek komplementario bezala direnak, egingo dira txondor batzuk ikusteko nola egiten zen ikatza garai batean hemen, tirolina batzuk jarriko dira, urrentzako joko batzuk, eta hori, izten da hemendik, eskuinetara, eta negozio jatxiko gara ikusteko.
umentzako jokoak, dianak, tirolinak, gero hor egongo da merendero gisako bat. Azken batean da, aprobetsatu esplanada ederrau, hau udan zoragarria da, egitzalau, eta hor nire ezkerretan, hemen egingo dira 3 txondor ikastea nola egiten zen ikusteko. Bat utziko da erabat eginda, beste bat sekzionatuta eta beste bat umeak etortzen direnean egurra jartzen joateko ikusteko nola egiten zen. Eta ikazkinak bizi ziren txabola edo borda bat ere egingo dugu. Orduan hori, hemen bidezka jaisten da, zabaltzen da, hartzen du esplanada guzti hau, eta buelta ematen du, eta hor ja igoko gara beste aldapa horretatik Castro Baskoira, ja jendearria jartzen hasi zen eta ikusi dezakegu nola dagoen antolatu. Ardiak laskatu parke guztitik, eta hori ere reklamo bat izatea aurrentzat. Orduan, hemen senda sartu dena Castro Baskoian, jatxiko litzateke beraka, hor emango lioke buelta itxi esitura horri, animaliekin, eta hortik ja igoko zen ja hurrengoia goiko pabilloira. Eta hemen joango da mitologia eta ohiturei buruzko pabelloia. Hemen azalduko da, hemen inguruan dauzkagun inauteritako personaiak, ohiturak, dauden kondairak, haiei buruz. Tematika da esposizio temporaletako erabiliko zen. Proiektuan bat egin duten artistek eta karriko lukete bere obra, eta hemen ikusi ahalko litzateke baia eraikin principalera bueltatu aurretik eta ja eman dugun kilometroko ibilbidea bukatu aurretik.